Gripeari aurre egiteko, txertoa da norbera ingurukoentzako neurri nagusiena. Segurua eta eraginkorra da, eta bere konposizioa urtetik urtera Osasunaren Mundu Erakundeak ipar hemisferiorako aurreikusten duen anduietara egokitzen da. Babesa txertoa jarri eta 3 astera jasotzen da. Beraz, txertoa kanpaina garaian jarri behar da. Honela, gripe iristean babestuta gaude. Hirurogeita 5 urte baino gehiago badituzu, gaixotasun kroniko bat baduzu, birikakoa, bihotzekoa, gibelekoa, diabetesa, edo haurdun bazaude, arrisku talde baten barruan zaude. Hori dela eta kanpainaldian zure ohiko osasun zentroan txertoa jartzea gomendatzen dizugu. Horrela, txertoa jarri eta gripea harrapatuz gero, konplikazio larriak saihestuko dituzu. Nik ere profesional gisa txertoa jartzen dut. Txertoa da gripea prebenitzeko tresna bakarra, baina geure burua babesteko gainerako gaixotasun infekziosoekin bezala neurri higieniko errazak har ditzakegu. Kutsadurak saihestuko dituzu botatzeko musuzapiak erabiliz, estul edo doministiko egitean ukondoarekin tapatuz, eta eskuak urarekin eta xaboiarekin garbituz. Txertoa hartzeko jarri harremanetan zure ohiko osasun zentroarekin.